Ibarra Bustintza izango da, Berritzegunen nagusian kultura arteko tasunaren arduraduna. Bueno, eguerdi on guztioi, aldez aurretik esan behar dut, berak aipatu den gauza bat, batzuk ezagutzen zuen ikarpegi ezagun asko ikusten zuten, batzuk ezagutzen zuen barrik zuen zein arlotan ibili naizen azkenengo 15-16 urte hauetan, baina ni ona gaur ez nator Joseba Ibarra bezala, baizik Berritzeguneko kide bezala. Berritzegunean aniztasun taldean dago, eta ondo dakizuen ez, ba, aniztasuna zerbait bada, anitza. Nire hizkuntza taldeko kideek eskatu zidatenean beste begirade bat emateko, nik pentsatu nuen zer gehiago esango dut, ba, Isabel Solek edo Arratek eta Bakok aipatu ez dutenik, zer gehituko dut. Bueno, adik, bueno, mitaz saiak egingo naiz beste begirada bat ematen. Zeharkakoa, nahi zuen, zeharkakoa bai, baina globala. Aniztasuna kontuan hartzen baldin badugu, funtsean eta eskubidetan danok gara berdinak, baina baita ere bereziak. Bakoitza bere berezi tasunarekin, batzu bereziak orkestu batzu baino. Eta hori izango da, gaur bi ikuspuntu horietatik azaltzen horretan etorri naiz. Ia asmatzen dudan, ordu honetan, iaia tripazorriak entzuten hasi garen. Momentu gara. Bada, bi begirada, ez da hitz jokoa, hor daukazuena, baita ere, baina ez da lehen, ez da, arbo bezen lala zer bat, entzun dugu bezaban. Erre bateko kontua dago, tartean bakarrik gaitasuna eta garritasuna ez da, baina horrek erakusten du bi enfoke hori daudela. Alde batetik ikasleen aniztasuna, hartu berdugu kontuan, ikasle batzuk dituzten oztopoak, behin-behinok oztopoak edo agian bizi guztiak oztopoak izan daitezkenak eta laguntza behar dutenak, beste kasu batzuetan ba, testuak berak ipintzen ditu oztopoak. Eta orduan bi alde horretatik saiatuko naiz gaur nire esaldi, esaldi asko ez ditu horretan, da, bako bera ikatutu ez dago, beti ikasi behar esaten dugula. Zenbat eta gehiago begiratu, zenbat eta gehiago aztertu, gauza gehiago ikusten ditugu, eta bizi guztian ikasten dugu. Esan bezala, aniztasunaren ikuspuntua, aipatu nahi dut, zeharkako ikuspuntu hori, baina zeharkako hori, baina globala, dena hartzen duena. Eta gizartean aniztasuna betidanik egon bada ere, eta gizartean dagoen hori, badakigu, eskolan islatzen dela. Era askotako aniztasunak ikus ditzakegu, esate baterako Xabierrek bere kopla barregarri batzuetan esaten zuen bezala, batzu egarrak eta beste batzuk emeak, alase jarri zuen Jaunaren legeak. Nago Jaunaren lege hori zurrunegia ez ote zen, eta pertsona askok pairatu behar izan duten egoera baten sorburu, bidegabekeri batzuen sorburu, edo bai, generoaren, ez da. Gauza bat da generoa, eta beste gauza bat da sexu joera, gauza desberdinak dira, eta horrek ere baldintzatu egiten du, askotan txiki-txikitatik pertsona askoren garapena. Horre kontuan eduki behar dugu, gero eta gehiago kontuan egiten dugu. Beste aniztasun motak ere badaude, eta gaitasun aniztasun horren barruan gauza asko sartu daitezke hor. Esate baterako badira batzuk gaitasun urritasunak edo ikasteko aparteko zailtasunak dituzten ikasleak. Badira egia esan laguntza eta baliabide bereziak ere badaude horretarako, baina hainka eremu zabala, hori ere, aspaldi honetan konturatu egin gara, ez da horrengo kontua, baina konturatu egin gara beste aniztasun mota bat ere etorri zaigula, mendearekin batera, esan dezagun, eta gero egiten da kultura aniztasuna. Hala ere, nik askotan esaten dut, guri eskolar etortzen zaizkigunak ez direla inongo kulturaren embajadore. Guri Marokoko mutil bat, edo Pakistango neskatila bat etortzen bazaigu, ez dator Pakistango embajadore bat. Dator neskatila bat, bere, zirkustatzea pertsonarekin, bere familiarekin eta bere bizipenekin. Hori ez da hango embajadore. Pertsona bat da, eta horrelari begiratu beharko genuke. Ez dakit kultura aniztasuna zen beharko genuke, pertsona aniztasuna, ez da. Hori ere,
Eta badago beste anistasun mota bat asko markatzen duena, baliabide sozioekonomikoena. Eta horri ere erantzun berezia eman behar zaio. Orduan, gizartean dugun anistasun hori gero eskolan ere islatu egiten da, ezta? Bai, baina badira gaitasun anistasun konkretu batzuek laguntza berezia beharko dutenak. Ikusten duzue, eskuntza premia berezien arloan ere oso ere muzabala, hor laguntza asko behar izaten dira, ikasteko zaitasunak dituzen ikasleak ere, beste modu batera esan da, bakoitzari berea. Bakoitzari berea. Kontua ez da DNI baliabide berdinak, laguntza berdinak ematea. Kontua ez da norberan nondik abiatzen den, baizik zer lortu nahi dugun. Helburua beraz, argi egitu behar dugu eta bakoitzari berea. Anistasuna beti denik izan dugu eskolan bai. Azken da honetan badakigu beste anistasun mota bat ere gehitu zaigula eta egia esan da ez dakit ondino neurri hartu diogu anistasun mota honi ere. Dena dela, eskolak beti izan du anistasunari erantzuteko zailtasun berezia. Anistasunari erantzuteko egoki bat ematea beti izan da zailtasun eskolak beti izan ditu horretarako eragozpenak. Adibidez, hor argazian ikusten duzuena, ez egin, teo pregun, ezagutu ezagutu dugu, beste garai batzuetan, ez da? Hor bakoitza bere aldea, bakoitzari lan mota berdintxua, bakarka, hor beste erabateako kudeak eta pentsatu beharko genuke. Nola kudeatu, askotan guk ere ez dakigu, nola kudeatu anistasun guzti hori, ez da? Guk erabiltzen dugun metodologia benetan parte hartzailea da, ikaslearen kanzentratua, bere lana, benetan metodologia beretzailea da gabilu, galdera markarik jartzen ari nahiz dena. Eskolamentuan, antolamentuan bertan ere ez ote daukagu oztopo gehiagik. Eragozpen gehiere, ez da zurrunegi hartu daukagun montaje hau. Gero, gure herri honetan ere, hizkuntz trataeran, ez ote daukagun beldurre eta horretzik gehiere. Nahi duzu, hizkuntza gutxituaren kontua eta hau. Hizkuntza askoren artean ari gara, badakigu jakin esku hartzea taldean proposatu behar dela, elkarrekin zan, norbait esateko abordaje globala beharko behar dela, baina, gero, ikaskuntza norberarena da, eta horrek ere, banakako jarrepena behar dugu. Ez da gitarri esan dudan, esku hartzea taldean, elkarrekin zan, elkarrera ginean bai, baina, gero, kasu berezi, batzuetan askotan, esan dugu ere, banakako jarrepena. Askotan erabiltzen den, irudi bat da, horrein erakakizu edana, aizberraren ez da, asko, gauz asko eta esplikatzeko erabiltzen dena. Eta autokritika bizka bat eginez, askotan, guk irakasle horre, ikusten duguna da, ikasle batzuek zer ez da egiten edo zer ez daukaten. Argi ikusten dugu zer ez dakien, ez daki euskeraz, ez daki gaztelaniaz, ez daki ezer. Argi ikusten dugu zer ez daukan, ez dauka adimen maila nahikorik, ez dauka entzumen honik, edo ez dauka diurik. Hori ikusten dugu. Ez daki eta ez dauka. Agian, pixka bat ikuskutea eratu beharko genuke ez da. Adibidez ikusiko badenu, hiru hizkuntzaren artean surfeatzen bizi dela. Ikusiko badenu, asko bidaiatutako mutila eta neskatua dela. Oso arduratsua dela, kirolari ona. Agian ez daukala ilgururik edo agian ez daukala hemen lagunik, erregin eta baina elkarlanean hazi egiten da. Berak ematen du, daukan guztia ematen du. Eskulanetan fina dela, oroimen bikaina duela. Euki, gauza asko ditu. Jakin ere gauza asko dakizkin. Bada norbait, ez daukala, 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 ez daukala,
eta horretan ere asmatu beharko genuke. Lehen aipatu dut eskolako osoa antolamendu zorruna izaten duela. Bederatzetan sartzen da euskara irakaslea klasean, 10etan irten eta sartzen da gaztelaniakoa, urren gorduan ingleseko irakaslea sartzen da, urren gorduan naturakoa, gizarte zientzietako irakaslea, ondoren bat beste irakasle bat, eta gero matematikakoa dator, eta matematikakoak esaten dut nik, neure iturri horretatik ikusten duzu iturria, agian esaten koretzea dugu matematikako irakasleari, bere urtsu horretatik da pixkatu okertutu dut. Baina, bera garri dauka, bere iturri horretatik, postorko ematen baditu barztean eman dezagun. Berak 10 litro bota dituela, iturri horretatik. Eta 10 litro horietatik, ikasleak itzuli behar dizkiola boste. Beste bat egin. Berak 10 litro bota ditu, eta nire itzuli dizazte da. Bost, beste bat egin. Gauza bera esan dezake, gizarte irakasleak edo naturako irakasleak, nik labortu ditu eta astean, 8 litro bota ditu, eta ikasleak itzuli behar dizkit beste 4 litro. Horrela pentsatuko bagero, eta horrelako planteamendutan ari gara batzuetan, eskola askotan, eta batez ere bigarren hezkuntzan, baina ez bakarrik bigarren hezkuntzan. Hau da, unibertsitateko fakultateak balira dezan. Ikaslearen ikuspuntua guztiz alderantzizkoa da. Ikaslearen ikuspuntua horrean dagoena, agian ikasi egiten dut ikasle geurek ere irakarlen aniztasuna zer den. Baina ikaslearen ikuspuntua asko zer horizontalagoa da, ez du jakingo adibidez hizkuntzaren aldetik, ez du jakingo nondik etorri zaion, zein iturritatik etorri zaion ura, berak bakarrik daki, maila gorago edo berago dagoela, ikusten duzuenez, vertikaltasun horrek ikaslearen horizontaltasun horrekin batalka egiten. Hor badago zerbait txirriatzen duena. Baina, gatozen gaurko gaia. Gaurko gaia orduan, irakurriaren ulermen kontu horretan, esan bezala, nik bi ikuspuntutatik aztertu nahi dut, irakurlearen ikuspuntua neurriete baten aurreko izlarik ere aipatu dut ezta, baina zentratu daitezen gileek izakondu gabe ere, zentratu daitezen ikasleak egin behar duen alegin horretan. Ulertzeko alegin horretan. Alde batetik. Baina gero, lehen Isabel Solek ere aipatu du, irakurle eta testuaren arteko interakzio horretan, testuak ere badauka zen esan. Testuan ere badaude batzutan errastasunak edo badaude oztopoak, badaude zailtasun bereziak. Nolabait esateko, irakurlearen gaitasun, kompetentzia horri deituko dugu irakur gaitasuna eta testuaren ulergarritasun mailari deitu dionik irakurgarritasuna. Ordan, alde bat ditu dago ikasleak ze gaitasun dauka ze trebezia garatu dituen testuari ekiteko, testua ulertzeko eta beste bata testuak berak zer dinuen, ze aukera ematen duen ulergarritasuna bermatzeko. Lehenengoa beraz, irakur gaitasuna. Ez dut aipatuko nik, Pakok ere orain ere beste hainbat eta hainbat aipatu ditu. Egia da, asko ikertu dela azken urte hauetan, jarretu beharko dela ikertzen, eta ikuspuntu eklektiko batetik esan dezagun alde guztia edango dugu. Baina, zaila da, momentu honetan planteamendu global bat niretzat ditzat egitea. Bai, ikusten dugu zenbait giltzarri badaudela. Bat esate baterako taldekatzea egiteko jenioarena, beste bat izan daiteke baliabide pertsonalka aldela egoera realetan, ikasle lan beretan. Beste bat, elkarrera gina bultzatzeko estrategia batzuk badaudela, batzutan ez dakik ondo aplikatzen, ondo implementatzen, baina badaude, hainbat estrategia, elkarrera gina bultzatzen dutenak, eta beste batzuk bortea, ez. Agian ikasteko esparruak, norbaitek behin esan, uneak eta guneak, zein momentutan da, zein lekutan, hori ere badaude esperientzia batzuk, hauskoa proiektuak dago esate baterako, edo hemen ikanbo eskola espandida, da horrelako liburutegien erabilera, eta barta. Familia prestatuta eta implikazioa ere ikusten da oso importantea dela, eta jakina, irakasleen prestakuntza didaktika. Baten batek esango hau keiokeri bat dela, Fernandoaren negia, ez da? Hizkuntza hiztunekin ikasten da. Bada bestela pentsatzen duenik ere. Batzuk pentsatu, hizkuntza ikertesala aparte, eta gero torriko da. Argazki hori neurea da, nik egindako argazki bat da, eta hor ikasle hori gari dira eskolako hizkuntza ikasten. Ez da egite nabaritzen da bizkat, baina Errusiar bat, Erromaniar bat, Argeliar bat, Senegaldar bat, eta nire goratzen beste konokaziren, Turkiar bat ere basa bat.
hizkuntza ikasten, aparte. Agian, moldatu daiteke, pentsa daiteke, zer egingo duten urrengo orduan, eta hori lantzen ari dira, gehiagin betxatzen dugu uste dut. Askotan, balbula bat behar izaten dugu klaseko tensioa ere lasaitzeko, eta no, ikas dezatela aparte eta gero geroko. Bueno, egoera hori hizkuntza ikasteko irakurtzeko ere berdin planteatu daiteke. Irakurketa banakako prozesu bat da, bai, baina irakurketa lantzeko badira teknika batzuk, karrera gina bultzatzen dutenak. Agian ezagunetariko hau zer duzu, ezta? Irakurketa bikoteka oso zabaldua da, badaude oso balutatua ere bai, argatik esango dukin nik dela zabaldua, implementatzen erreza delako, irakurri horretik zer egin behar den, bikoteka, bueno, GPS hori ez da lehen ikusi dugu GPS-a, orientazioa galdu duen eretzeko GPS teknika bat ez da, momentu batean gelditu egin behar da, pista bat eman, eta gero saritu, aurrera jarretu alizateko, eta bat. Bueno, oso ezaguna da, eta besterik gabe, hemen aipatu nahi dut batzuk, elkarre eragina bultzatzen duten estrategia batzuk ere badaudelako. Irakur laguntzailea, edo ikastetxe batzutan esan dut, irakurketa babesa, beste batzuk esaten nagusia irakur laguntzaile, eta, bueno, gaztelaniaz apadrinamiento deitzen den hori, ez da? Adin diferenten arteko ikasleak batu egiten dira, beti, edatxeko lehenengo mailako bat, badoa bigarren mailara, edo zeigarren mailako bat, ikugarren mailara bat. Nola baita, eta aita bitxi, dekutsu hor, ez da? Gume bat irakurtzen, horren dela gutxi irakurtzen hasi den da, eta bestean, aita bitxi lan egiten, ez da? Berarekin, irakurtai aukeratu egin behar zenten da, hemen ere unea eta gunea aztertu behar dira, zein momentutan, zein lekutan, irakaslearen laguntza ere garrantzitsua da, batez ere hasiera, hasierako irakurtan modelajearen egin dezake dago, eta behar eta behar. Bueno, ezaguna da, eta zaiet, sakondu nahi izan ezkero honetan, ba, badak izuen, nora, ez da? Nik aipatu ditut hemen, aniztasun handiko geldetan erabil daitezkeen bi estrategia berberdin, ez da? Hau izan dira, bikotek erakutzen eta erakur laguntzailea. Gehiago ere izan daitezkeen, agian ikasketa kooperatiboen bidetik etorri daitezke beste estrategia batzuk, proiektuen bidez proposatzen metodologia beste batzuk, talde elkarrera bilak edo interaktiboak, beste estrategia interesgarri bat da, solasaldi dialogikoak, saio eredua, ez da estrategia konkretu bat, eredu bat baino ez ulergarritasuna bermatzeko, voluntarioak gelan sartu, edo nola ere, honen azpian dagoena, oinarrian dagoena da, ikasleen arteko, pertsonen arteko elkarreragina bultzatzea. Eta pentsatzea bakarka baino gehiago ere ikas daitekeela horrela. Jakina, hori jakiri egin behar da, egiten batzutan eskara oso seguru sentitzen eta ikasleak seguru sentitzen hori importantea da. Egia da ez daudela maila berean. Estrategia hori ez daude denak maila berean, batzuen helburu agian izango da bai, elkarreragina bultzatzea, beste kasu batzuetan agian izan daiteke beste erabateko balore batzuk eta lankidetza bultzatzea da, ezta. Baina denak dira beste bat, azken bat proposatzearren, solasaldi dialogikoaren esate baterako, suposatzen ezagutzen duzula, tertulia dena, ezta. Elkartrukatzea berazgarri ipini dut, hori dut oso ezagutenako Bizkaiko ikastetxe bateko argazkia, ezta. Hemen bultzatzen dena, ez da bakarrik irakurmena, edo irakurriaren ulermena. Esan nahiak ere adostu egiten dira, aztertu, zehaztu, adimena bera ere, eta jakintza bera, partekatuz hasi egiten da, eraiki egiten dugu. Testuak izan ezkin, testu literario, izan ezkin, testu kurrikularra, prozedura konkretu bat dago, eta batez ere kontuena aukibarko genuke zer hobetzen den. Alde bat ere hobetzen da komunikazio gaitasuna. Ahoz azaldu behar esaten delako paragrafo bat, nik zer ulertu dudan, zer iradok iztun nik irakurri dudanean zer gogorarazi didan, hobetu ahoz eta izkegu da, errespetua, entzuk eta aktiboa lantzen da, elkarriz eta berdintasun mailan, ez da horrek irakurruta. Alde horretatik, lehen berriz ere Isabel Solek esan dako irakurle eta testuaren arteko harreman horretan edo elkarrekintza horretan hobetu egiten da,
nik neure iritzia esan dezaket eta bestearen entzun da agian zerbait gogoratu egin dit eta nik hori azkenean apurka-apurka hasi egiten da, ezta? Elkarrekin jakintza bera aberastu egiten da. Ez bakarrik irakurketa. Eta lehenengo zati hau bukatzeko, nik esan dut nuke, hori hizkuntza guztietan trebatu behar dela. Irakurketa estrategiak trebatzea importantea da. Baina hori hizkuntza guztietan. Egia da, hizkuntza bat ikasi genuenean txikitan, eman ezagun, nik inguruan ezagutu dituen kasu asko, euskara ikasi genuen txikitan, euskara etxean, eskolara joan ginen, eskolan gara ertan ez zegoen euskararik, zen desistitu egiten, ezin genuen lan du, baina barren eurkan alako kompetentzia bat txikitatik garatu dagoa. Gero, bigarren hizkuntza bat ikasi genuenean, bigarren hizkuntza hori ikasteko, oinarri horretaz, edo guk gaitasun horietan oinarritu ginen, bigarren hizkuntza batzutan lerokeriak izan daitezke, bat, ez nik banekien zer zen galdera bat, eta ulertu ezaren galdera banekien erantzun baten zein zeudela. Edo tonua batik, salpa daude gauza asko hizkuntza guztietan, oinarri-oinarrian daudenak, eta horretaz, konturatu edo konturatu gabe, horretan oinarritzen gara, bigarren hizkuntza garatzeko. Zer gertatzen da, kasu horretan, gaitasun akademikoetan, edo irakurketan, esate baterako, nik landu egiten badut hizkuntza bat bakarrik, eta eskolan asko gertatu zaigu hori, gaztelanian landu genuen, batxilerrean, eta barra, bigarren hizkuntza hori garatu egiten dugu, eta bigarren hizkuntzak estalia egiten du nolabait lehenengo hizkuntza. Segur aski zuek ere ezagutu dituzue, kasu asko, nik neure inguruan asko ezagutu ditut, euskaraz esan bai, guraso ulertzeko beste bai, baina naiz gai, hizkuntza hori ez duterako landu. Egia da, azpigaitasun komun asko daudela. Baina hori hizkuntza guztietan trebatu behar da. Eta nik hemen hori aldarrikatzen dut, neuk bizi izan dela lako txikitan eta neuri inguruan ikusi dut lako, eta horrein ikusten ari naizelako gure ikusta askoren gana. Trebezia hori garatu behar dira hizkuntza guztietan. Ez da nahiko esatea, euskaraz ikasi dut, orduan gaztelaniaz ere badaki. Ez, apur bat gutxienez trebatu egin behar du gaztelaniaz ere. Ez da nahiko esatea, gaztelaniaz, eta euskaraz badakien ez, gaztelaniaz ikasi duena euskaraz erazatzeko gai izango da. Trebatu egin behar du bizkat. Eta beste hizkuntza batzu egin dago ginez, berdin. Hizkuntza nagusiak izan, zin hizkuntza gutxituak izan. Eta hizkuntza asko ditugu gure ikastetxetan. Niko arrabarrik azten duena da, hizkuntza guztiak landu behar direla. Neurrakian edo txikian, ahaldena, baina hizkuntzetan hori gertatzen da. Nik garatu egiten dut, garatu egiten dut trebeziak beste hizkuntzan, eta neure hizkuntzan nagian hori estalita gero, gelditzen da. Ikusten duguna da, semea labek askotan ez dieta lurrartzen, gurasoi edo eko nagunei, ez dieta lurrartzen. Hor dago, elebitez nota, diegluzearen arteko garratzen. Eta bigarren nera pasatuta, ikasleen gaitasunez aritu gara, horrein testu ez, aritu gonez pizkara. Esan bezala, ulergarritasun maila, ateran nahi dut. Badakigu, jakin badaudela proposamen batzuk, batzuk kritikatu egiten dituzte. Esan daitezke klasikoak edo esain klasikoak, edo normalean, normalean irakurketa narrazio testuak esaten dira gehienak, hor dauten irakurketa errazaren proposamen hori. Badaude, eta ez hori bakarrik, eskoletan, eta zuei egiten da zenbat aldiz egin behar esat dugun, ikasle konkretu bat ezak, baldaketa batzuk edo laburpentxo bat edo eskematxo bat egin izkabat errazteko. Guk geuk ere egiten dut. Batzutan, ondo jarrik gabe zer egin behar dugu da teknika ere hori behar dugu, baina egiten dugu. Adibide konkretu bat. Lehen ere arratekin pinu dituen bat, eta horrela ikusita irakurtzaletasuna bultzatzean niri zaila egitzen zen. Egia da, ipin hori oso ipin polita dela, batzuek behar bat ezagutuko duzuen, aspaldian mintegi batean landutako da, ikaskinaren alaba, horra azten da, ez da bau, menzen behin, eta horra ikin guztiak azten dira bezala. Baina hori erantzutzea, hain behar txikia eta adreiru itxura horrekin zaila egiten azta. Naiz eta hemen erdian, adibidez badago, nire zugaiz batek, amabi, osto dira, badago ikarkizun, ba. Beste erantzera horrekiztu eskero, testu berbera, testu zuzte, izkantara ezak horrela. Eta hori horren dagailu bat egiten du, hori guk ez du egin behar. Haien, moldaketa txiki bat egin egitek izkuntzaldetik, nahi badozu, baina baina ordenagailu batek egiten du letran diagoa, adibidez igarkizuna horretxo baten barruan sartu, irudia
Irakurtzaletasuna bultzatzea agian ez da inzaila. Hau izan horretzateke irakerleak egin dezakeen gauza bat, bueno, ez da inzaila, egia esan, trebatu eskero. Eta urte baten egiten dudana, urren gortera bero gandu. Azalpen testuak, ikasle batek ikasten badu zer den arnasketa aparatua, digestio aparatua, zirkulazio aparatua, badakie ez da behar zer dut zirkulazioarekin, aparatu bat diguruzari gara, ez da? Esan behar dut, nik adibidez hau, orain ikusiko duzun diapositiba, erabili egin dugu Euskal Herritik kanpo, Kantabrian eta Alicanten, hain zuzen, erabili dut, magisteritza ikasleekin, eta euskera hutsez, eman ditut azalpen. Han, izkaterik ere, adibidez aparki baten narruan sartzeko. Eta onartzen dute. Horan, badaude, teknika konkretu batzuk, hau erabili dut, eguzi sistemaren nahi, nahiko erabili berriak batzuk erdi trampa ere badira. Baina balio bat emadu aurrera egiteko ulermena pixka bat, edo gauza batzuk izan finkatzeko, zta, ulermena bermatzeko eta aurrera jarriko alizateko eta jardueretan parte hartu alizateko, dekonte jo. Ba, nik adibidez hau erabili dudanean, zan, bihotzak eta odolodiek, ez da egin konturatu zaten letra beltze, letra lodiz, idatzeko dela. Gero banatu eta daude alde batetik bihotza eta bestetik odolodiak, zta? Hari bingarporiko duz, hemen dago dardu euskera, eta duan, baina ikusten duzu, odolodien artean beste zainkapen bat dagoela, arteriak, zainak eta kapilarrak. Arteria hitz internazionala da, derea lorretu zuten zer zen, gainera irudia ikusita, derela konturatu zen zerte zartzeta zari ginen, irudiak laguntzen du, koloreak ere laguntzen du, zailkapena nola egin da dagoen horrek lagundu egiten du, zainak zerrote ziren ez dakiten oso argi, baina pixka bat ikusita odolodien artean bat zeudela arteriak, zainak, kapilarra bat zekiten zer den, horan suposatzen bitarteko zerbait, bere ala, asmatu zuten, gehienek zer zen zainak. Bakarri falta zen bat. Eta goiko banak eta horretan, ikusten duzuen, lehentasuna zeukan, ez da? Bihotza, ez egiten bihotza zer den, baina askok, ja, suposatu egiten zuten zer zen bihotza. Ero horretako testuak, trampak daude. Esan dut, momentu konkretu batzuetan, ikaste prozesuan edo ikasten hasita, baina ez dauden ikasle batzuekin, erabilgarriak izan daitezke. Eta berriz diot, aurten egin dudanak, datorren urterako ere balio dira. Lehen ere aipatu da, azalpen testuak direla, gehien erabiltzen direla, gure ikastetxetan. Azalpen testuek badaukate beste ezaugarri konkretu bat, nik esaten dut testu trinkoagoak direla normalean. Lehen Isabel, apuntatu dut, Isabel Solek izan dut, informazio dentsitate handia. Ez bakarrik informazio dentsitate handia. Inferentziak eskatzen ditu, esaldiak ere luzeagoak izaten dira, borobilagoak, paragrafo luzeagoak, azalpen testuak baditu bere berezitasunak. Esaten baterako bere batzuek badakite landu duzuena. Txantxarra badakigu zer den, eta ez badakigu berea ulertuko dugu hori irakurreta. Txantxarrak hortzaginerako esmaltea eta dentina suntxitzen ditu. Zer diren horiek? Dentina hortzak osatzen dituen sustantzia nagusia da, ez urraren antzekoa, baina asko gogorra da. Esmaltea berriz dentinaren gaineko material gogorra da, hortza osorik esmaltzen duena. Horrela esan da, ez dakit izanako baliagarri dena da, baina nik buruan dauzkat orain urte-bete eskaz gure sistemara zatu berriak diren ikasle batzuk. Horrela ikusita asko kostatzen zitzaien gugertza zertaz ari ginen. Eta zertaz ari gara. Zer konturatzen gara, paragraf horretan, azken batean esaten dut, txantxarra zer den, oso txarra dela. Ondatu eta suntzitu egitu aginan, ez da? Horren, txantxarra oso txarra da, baina gero definizioa dela. Alde batetik dagoela, dentina zer den, eta beste alde batetik dago esmaltea zer den. Hori, era bizualago batean jarrita, nik ez dute informazio hori galtzen, berriz dioz, baten batek entzatzen egin trampa egitea dela. Hau, hasierako fase baterako oso erabilgarria izan egiteke. Agian ez ditu ulertuko izkiziak. Baina testuak zer esan nahi duen, baina. Zan du, txantxarra oso txarra dela, ze irudian ikusten, nola jaten duen agina, ez da? Eta bestalde batetik esaten du, dentina zer den, eta ondo espatu ulertu ikusten da barruan gezia, barrura duela eta esmaltea zartan. Azken baten definizioak markatu egin badituten enbi buleta haueken, markadorean dago ditut, nahiz eta dena ulertu ez, konturatuko da, zertaz ari gara. Eta horrela,
Orduan, nik esan da hasierako fase baterako, ikasketa, ikaste prozesuan dagoen ikasle batentzako, edo zaintasun bereziak, irakurketarako zaintasun bereziak dituen ikasle batentzako. Andamiajeak bat ez ere zan edo, zenbat eta gorago joan, ba, laguntzak ere beste eramaila batekoak izan behar dutela. Asko erabiltzen dugu, adibidez, Elizabeth Kolloren liburu hau, gure ustez oso ondo laburbiltzen duelako prozesu hori nola planteatu. Eta azken adibide bat, debeatxuk irugarren mailakoa. Debeatxuk irugarren mailan, gure ustez oso testuari, hasi eraina, estrategia para testualak, esan dezagoen, bizka gogorra, gogorra egiten da. Baina, azten magara irakurtzen, lehenako esaldi bakarrik. Antzinako erregimena deitzen zitzaion, aro modernoan Europako mendebaldean zegoen industria horreko gizarte antolamentuari. Berriz irakurriko dut? Antzinako erregimena deitzen zitzaion, aro modernoan Europako mendebaldean zegoen industria horreko gizarte antolamentuari. Ulertu dugu orain? Deitzen zitzaion, ez dakiz zeri, deitzen zitzaion, antzinako erregimena. Hori esan nahi du, ez da? Baina ez dakiz zeri horretan, agertzen da. Europako mendebaldean. Batzu egasi dira, eki alde, nahi balde, zer. Aro modernoa. Zer da modernoa? Kolonda, gero, ala... Edo... industria horreko, ez que gure herrian ez dago industriari. Eta industria horreko noiz da. Hemen inferentzia zu eskatzen nahi. Eta dena dago zaldi trinko batean, ez da? Bueno, beste trampa txiki bat egin godut. Hemen esan doi duena zer den antzien batek hemen, ez da? Bueno, esan dezagun, Europako mendebaldean, aberaztu egin godu dizka testua. Esan godu zer den Europako mendebaldean. Arro modernoan, barit izan zen, barit godu zer den arro modernoan. Gizartea hiru estamentuetan antolatuta zegoen. Eta hor gitzen zitzaio, antzinako regimena. Privilegiatuak, ez privilegiatuak, eta barrakoa da. Gero, horren ostean, egiratzen boduzue urrenko paragrafonetan, Aro modernoan hasieran nobleziak ostero zuete bat gortzezau, en fin, ja etxi, amore eman dut, ezin dut. Bueno, nik ikasle hauei esaten badiet, nobleak, familia nobletan jaietzen zirela, erregaren gorte handizi zirela, badek zuan gaztelu inguruan handizi zirela, nobleak lusu handiz bizi zirela, gero honen esaten du, privilegiatuak zirela, lurren jabe zirela, ez zutela aztergarriko gaitzen, privilegio asko zituen. Bueno, privilegioak luzatu egin guruke, asko. Azalpenak egin gara da. Nik zerrendatu egiten baditut, agarri dezemen inguru eskerraldeko kuadro honetan, zerrendatu egin ditu privilegioak, eta konsultatu nahi izan eskero hor daude. Azken batean, gero kleroa doar bat, eta horrela geratzen bat testu. Zer gertatzen da, hau ikastetxe, gela batera eramaten denean, denen nahi dute, zuek zein nahi guzti dut. Eskumaldekoa. Dengan nahi dute, baina gara, hor, badago andamiajerekin zer ikusi dut, gaza bat. Honek badago garrizko bat ere. Nik egin gabe esan dut trampa izan, ez da? Hemen badago de trampak, eta oso balde gara izan egitezka hasiera bat erako, baina ez betiko. Testu ere egokitzapenak egia da baditu da abantaila batzuk. Adibide zaitasun gutxiago ditu testuetan, sintaxi ez da inkonplexua, lexikoan eta bar, eta nik galderak egiten baitut, normalen erantzuna ez dut bai gizikoa. Eta lagundu egiten dio klaseak jarraitzen. Bai, beste lagundu jarraituko klasea. Jarduretan parte hartzen, helburua testua bera ez denean, testuaren mezua baizik. Testuaren mezua jaso denean jarduretan partzen laguntzen dio. Laguntzen dio edukietan zentratzen, eta importantea, laguntzen dio frustrazio maila jaisten. Laguntzen baldin badio, ni ez nahi zinez oso oso zientifikoa, esaten dut, laguntzen baldin badio, aurre. Testu aberastuak, esango dut, ez bakarrik errastuak. Osea, aberastuak irudien bidez egin daiteke, grafikoak sartu. Utsuneak izan arren ikasle horrek laguntzen dio, abai, utsuneak batzuk, kasi gainera, beti izango dituzte. Adibidez, nik etorkinen kasua aipatu dut, ez da, etorri berriena, eta hori utsune hori izan ikasi hasiera urteetan, hasiera ikasturteetan, gero bat dira beste ikasle asko, era horreko laguntza behar izango dutenak, beti. Orduan, horrek laguntzen die, aurrera. Baina egia da, badaudela arrisku batzuk. Ari gara testu idatziei buruz, azalpen testua, oso metodologia tradizionalei buruz ari gara, eta hori bizar, zein jo egia da. Egia da, erraztea ez dela dena. Dena eginda, ematen balde dugu, dena esplizitu egi, ematen balde dugu, agian horretara gehiagitu daitezke. Eta hori ez da dugu.
Lehen esan dut, gela batera eraman, eta denen nahi zuten eskumaldikoa. Zer, ari gara, bai, argitaletxen kontra ez gabiltza horretan. Hori ez da helburua. Helburua ez da argitaletxen jatorrizko testuaren ordezkoa egitea. Agian horretan geroan eta trebea dena eta denborazko duena egin dezak ezak, baina hori ez da helburua. Helburua beraz zein da, helburua da, hemen goiz osoan zehar entzun dugu irakurketarako estrategiak, edo Isabel Solek izan duen bezala irakurketa estrategikoa garatu egin behar dugu. Eta horretara lagundu behar dugu ikasleari. Importantea da, lan hori ikasleak egitea. Lehen aipatu ikusi ditu kontestu erraztu edo egokitu horiek irakasleak egiten baldin baditu beti, lana ez da irakaslearena. Irakasleak egin dezake hasieran modelajearena, pizka bat erraztu oztopoak ikusten dituenean, hizkuntza bera ezin daiteke izan oztopo, testua ezin daiteke izan oztopo. Horretan ikusten baldin baditu dituko, agian irakasleak badako zer egin txiki bat. Baina helburua ez da irakasleak lan asko egitea. Helburua da lan hori ikasleak egitea. Estrategia hori, irakorketa estrategia hori ikasleak garatu behar ditu. Eta hasiera lagundu beharko dugu, andamio bizkako horago jarri eta lagundu bizkak gehiago, baina hori beharren garatu behar du. Irakorketa estrategikoa ikasleak garatu behar du. Garapen horrekatua, hizkuntza ondo programatua, ikaskuntza antolatua, eta bar. Eta ez dugu aztu behar, gaurko honetan ari garela dimentsio batez. Irakurriaren ulermena zari gara. Baina eraikin horretan bezala, nik ezin dut garatu alde bat bakarrik. Arkitekto badakite, fatxada bat bakarrik ere egizten dute, hori erori egingo da. Hori jauzi egingo da, eta errauztuk. Denak lantzen dira elkarreken. Irakurriaren ulermena landu egin behar da, baina batera landu behar ditugu beste dimentsio batera. Beraz, eta labur bilduz, zer transmititu nahi izan dizuet gaurkoan. Bi enfoke horietatik, alde batetik, aniztasunen ikuspuntua eman nahi izan dut. Denak ez dauzkate gaitasun berdinak, batzuk gehiago kostatuko zaio beste batzuk baino, batzuk laguntza gehiago beharko dute beste batzuk baino, batzuk laguntza beharko dute hasieran eta ere jasokan beste, batzuk laguntza beharko dute beti, baina helburua da ikasle horiek barruan dauzkaten potentzialitate guztiak gaitasun hori garatzea. Hori da helburu nagusia. Eta horretarako, testuaren ulergarritasun maila, atotxo bat, edo trampeatu, zer ez dakit nola, bizka moldatu alba dut, egokitu alba dut, ba, ederko. Eta handik horrekin gaurko zidea, goizeko saio honekin amaituko litzateke, gogoratuz, arratzaldean, bakoitzak kolore bat lau koloretak ingo dituko zarete. Arratzenan bi taldeetan egon zarete, lehen hezkuntzakoak eta DBH-ekoak. Lau azpi talde horietan, berri gaztetuko dugu. Pizka bat gehiago sakondu, ze estrategia, nola lortu irakurle kompetenteak, eta nola egin ikasle gaituak izan daitezen. Orduan, honek izan dezala, segira arratzalduko zaio. Eta besterik gabe, nire aldetik,